8:21. Olaizola. Jaso Mikelek. Eraman hori ere. Asier. Pilotaka den abiaduran alde handia dago. Beste gatz bat dago Asierren besoetan. Jotzaile handia da oraindik ere. Eta hau, Asierrek baezpada bolea zartu du. Idoatek txokora, ez oso ongi. Deja da, iritsiko da Mikel, Asierren aukera. Eta hortxe amaitu da. Beste 22 pilotaka da. Denera 222, 30 tanto. Besterik jokatu ez dutela, kontutan izan da. Asko dira, Pello Mikelenak beste mezu bat bidali digu, esanez, 3 partidako astea amaitzeko kalbario gogorregia, aupa Idoate, hori baino gehiago aizi, eta arrazoi du Pellok. Gaur erakutsi duena baino askoz gehiago da, gaur Asier gainetik pasazaio, aurrera Koldo. Asier, zorionak. Eskerrik asko. Ez genuen horrelako partidua espero. Berak, uste baino gutxiago jokatu du, baina askotan izaten da aurkariak asko jokatzen duelako. Eta nik uste zuk gaur asko jokatu duzu. Hombre, ni nere egin dut ez garbido Mikelek erregalo batzuk gintula. Sakek ez digizen ematen txea, mina esentin saketik, ez? Eta gero pilota beti bizi. Jokaldi ikusgarriak batzuk bai, baina jokaldi honak asko bai. Hombre, aurreko partidutan ikusitan Mikel ez jok indun, botera jokatzen dut, fronto jontan belozi emanezko, mina asko iten da ez, da bi entrenamentu intut ikusi nun hori, eta bueno, gaur ala saiatzen ez da ongi ate da. Bai, aurkaria bostean 6an baldin bada, zaila da berak min egitea. Bai, gaina fronto jontan lurren asko ibiltzen da pilota, eta bueno, hor atzetik milagro ikan itxea zailo da. Asier, bueno, iaz etzen nuen jokatu kanpenatu hau, aurten aukera bat eman dizu enpresak oso udara hona egin duzulako eta erantzun beharra zegoen. Hombre, nahi ale izaten du ez gero zaila izaten da, nahi den bezala gauzakatetzea, baina bueno, udara hona egin dut, partidu bat irabazi dut, eta bueno, gutxinen beste partidua jokatzeko aukera, ez? Baina ez gara konforme geldituko bakarrarekin ez da? Hombre, konforme sekula ez, baina bueno, garbi dago, burronga bera saluzen kontra oso partidu diferentea eta oso zaila, ez? Zorionak eta gozatut. Vale, eskerrik asko.